Pausu hau egiteko lehenik eta behin jarriko gara posizionetan. Lehenengo, eskumako eskua jarriko dugu perpendikularean, gure gorputzeko perpendikularean, eta beste eskua urrunago. Gero, gure gorputza aurrerantz botako dugu. Eta burua apoiatuko dugu lurrean. Posizionetan jarrita, indarra egingo dugu bi eskuekin eta buruarekin, eta hankak altzatuko ditugu, honela. Hori da baby freeze-aren base simplena. Gero, posizionetara llegatzeko, egin behar duguna da eskumako hanka ezkerreko ukondoan jartzen. Honela, posizionetatik bidatu egingo dugu eta beste hanka gurutzatuko dugu. Honela.